Iepa ikasleo, goratu debeatze bigarren mailan gaudela, lehenengo unitatean, soriona, neurrian da ona. Bideotzo honetan oinarrizko gertakariak eta gertakarien probabilitatea azalduko da, eta gero beste bideotzo batean, zuhaitz diagramak. Hau da, behatzi eta margarren adierazleak hemen puntu bakarrean agertzen dira, baina gero, behatzi garrenak beran bideoa edukiko du, eta margarrenak berana. Kasu honetan, orain, azalduko dana, behatzi garren adierazlea izango da. Helburua izango da, gertakari batekin erlazionatuko oinarrizko gertakariak identifikatzen ikastea, eta baita, gertakarien probabilitatea kalkulatzen ikastea. Oase. Ausazko esperimentuak eta probabilitatea. Esperimentu baten aurrean aurkitzen garenean, bi aukera izango ditugu. Bata, esperimentu hori determinista izatea, eta bestea ausazkoa. Determinista izango da, esperimentu egin aurretik, emaitza iragar daitekena. Eta ausazko izango da, soriz, edo soriaren menpe dagoenean. Guri interesatzen zaiguna, ausazkoa izango da. Horrek izango direlako, landuko ditugunak. Ausazko esperimentu baten aurrean, gertakari desberdinak egongo dira. Zer da gertakari bat? Ausazko esperimentuan sortzen diren emaitz bakoitza. Eta gertakari bakoitzak probabilitate bat edukiko du. Zerotik batera doan probabilitate bat. Eta oso garrantzitsua, gero zuhaitz diagramen kasuan komentatuko dugu moduan, batzutan emaitzak ekiprobableak izango dire. Edo beto esan da, gertakariak ekiprobableak izango dira. Hori gertatuko da, gertakariak probabilitate bera dutenean. Adibidez, dado arrunt bat jarrutitzen dugu, dado arrunt bat, batetik eta zeira doan dado arrunt bat, eta zein izango da, zazpi izateko probabilitatea. Kasu honetan, gertakari posible da, zazpi irtetzea posible da, batetik eta zeira doan dado arrunt batean? Ez, hortaz, probabilitatea 0 izango da. Beste adibide bat. 6 ateratzea, dado bardinean. 6 ateratzea, oinarrizko gertakaria zeintzuk izango dire. Bat, 6. Hortaz, bat, 6-ren izango da, 6 ateratzearen probabilitatea. 3, 5 edo 6 ateratzea, hemen zenbat oinarrizko gertakariei daude. Bat, 2 eta 3. Hortaz, probabilitatea izango da, 3, 6-rena. Bat biren, 0,5. 3 baino handiago den zenbaki bat ateratzea. Oinarrizko gertakariak. Zeintzuk? 4, 5 eta 6. 3. Hortaz, probabilitatea 3, 6-ren, bat biren, 0,5. 7 baino handiagoa den zenbaki bat ateratzea. Kasu honetan, gertakari hori posible da? 7 bat ateratzea batetik eta zeira doan dado arrunt batean posible da? Ez. Hortaz, probabilitatea zuzenean 0. Zenbaki bakoitea edo zenbaki bikoitea? Bi kasu hauetan, 3 oinarrizko gertakari izango dire. Bakoitaren kasuan bat 3, 5, eta bikoitaren kasuan 2, 4, 6. Zenbat? 3, 6-tik, bat biren, 0,5. 3 ez den zenbaki bat ateratzea. Zeintzuk izango dire oinarrizko gertakari horiek? Bat, 2, 4, 5 eta 6. 5 oinarrizko gertakari. Hortaz, probabilitatea izango da 5-6-rena. Eta horrela, guztiekin. Dagoeneko oinarrizko gertakari bat zer dan? Azaldu dugu, edo argi egon beharko litzateke, zer da, ausazko esperimentu batean lortzen diren emaitz danak, edo emaitz bakoitza. Gero daneko sartzen dabe lagin espazio bat, adibidez, dadoaren kasuan, emaitzak edo oinarrizko gertakariak izan daitezke bat, 2, 3, 4, 5 edo 6, eta danak osatzen dabe lagin espazio bat. Eta probabilitatea kalkulatzeko, hemen aipatu dugu, bat 6-rena, 3, 6-rena, eta bar, hori zelan kalkulatzen da, Laplacen legea erabilita. Eta Laplacen lege horretan, beti probabilitatea kalkulatzeko egingo duguna da. Kasu kopurua, kalkulatzen ari garen arabera, eta zati kasu kopuru totala. Dado arrunt batean bagaude, kasu kopuru totala beti izango da 6. 6 oinarrizko gertakari daudelako. Eta kasua, hemen, 3-ren multiploa, edo 3-ren multiploaren gertakarien probabilitatea kalkulatzen ari bagara, zeintzu dire 3-ren multiploak? 3 eta 6, hortaz, 3-ren multiploaren aldeko kasu kopurua, 2, 6-ren, bat, eren, 0,3 izango da. Beste adibide bat jartzen badugu, eta hemen ez dago, imaginatu orain, batetik eta 6-ra doan dado bat erabili beharrean, batetik eta 10-era doan dado bat erabiltzen dugula. Eta adibidea bardina, 3-ren multiploa. Kasu honetan,
kasu kopuru total aldatzen da, 6tik 10era, eta aldeko kasuak ere, 3ren multiploa, batetik 10era doan dado batean, 3, 6 eta 9. Hortaz, 3 10en eukiko genunke.